Hortaz, ez zuen bestere erremediorik izan, listua irentzi, berriro belaunikatu eta berriz begiratu. Dena amets bat besterik izan ote zen esperantzan. Baina ez zen ametsa eta onartu behar izan zuen. Zur eta lur, han oepean, patxada ederrean, egundoko krokodilo txarra zegoela. Maleta baten tamainakoa zen, bai edo JJak hirira etorri zen lehen aldian ekarritako maletaren adinakoa, behintzat. Maleta handi bat, bere gauza guztiak sartzeko modukoa. Pentsiotik pentsiora, lagundu zihona, ostalari batetik bestea gana, harik eta halako batean, orain bizi zen etxe bizitza aurkitu zuen arte. Oso zoriontsua ere ez, baina lasai behintzat bizi zen. Alegia, unertara arte behinik behin, bere ohearen azpian krokodilo txar ura ikusi zuen arte. Narrastiark gorputza zarakar gorputz beteta zuen, harri bihurtatutako eskata handiz. Koraza harren berdekara halako bat, eta handi luzea, erdi zabalik. Non JJak bere zapatetako bat ikusi baitzuen. Hortz zorrotzen hilara batek ondo harrapatatuta. Soroku parketaren kontra. Esan zitekeen zerbait bizi gabea zela. Hildako bat bezala, geldi, betazal lodiak ondo itxita. Argi zegoen, krokodiloa loak hartu zuela bigarren zapata irensten hasia zenean. JJ zutitu egin zen balantza pizka bat eginez. Arnasa hartu behar zuen, salara joan, musika pizka bat jarri, leihotik begiratu, berritz ere pareko etxeko solairuak zenbatu, eta itzule egin zen bizkor oepean begiratzera.